lan partekatua, zainketak hitzartzeko eta pertsonekin konprometitzeko akordioak lortzen dituena. Gizarte eredu berri baterantz doazen bideak. Loturak sortzen dituztenak eta zainketak baloratzen dituztenak. Konponbideak eta erantzunak bilatzen dituzten pertsonak. Zainketak behar eta eskaintzen dituztenak. Itunak, konpromiso partekatua sustatzen dutenak. Zainketak bizitzaren eta politika publikoen erdigunean jartzeko. Bategin Nafarroako zainketen aldeko itunekin eta ikusi nola konprometitzen garen zainketekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.